Zer da zuretzako mendia, Ales? Mendie, nik apurtzu eta askotan igual esan izan dugu solako egindako esaldiak, ez? Modu bat bizitzeko ez dakiz zer, baina da eroso sentitutena zen tokian, bai. Eta mendira igo barik, zenbat denbora eman dezakezu? Askotan, inozolan pasau nintzen eta boladaka motivazioa ez oso altu kitea, eta pasatzen jaku, baita ere, oso motibote egotea, neguko espezioak, ostra, direz gogorrak, orduen, etorten gara atzamarrak kristo minakin, oinetako, hanketako atzamarrakaz be, kriston minakaz be, izara bezin dotzula ikutu, eta gero psikologikoki, fizikoki baita ere desgaste handiedeki, orduen bolada kasatoz holan kaskaute. Eta zure familiak nola darama guzti hau? Ondo, porque hainbeste urte direz, orduen beti joan gara eta beti bueltau garelaz, beti txuli garela, orduen konfiantza hori dagoela nire ustez, baina inoz ez dakizu, zer gertatu den. 13 anai arreba zarete? Bai. Eta zu, Ales baino, 10 urte nagusiagoa. Bai. Olakoa izan da beti txiki-txikitatik? Bai, beti. Beti matrakan, beti gure dau ez dakin nora, beti mendire, edo plazara, edo jolastan futbolera, edo paletara, edo zein, edo kortara, edo behiekaz, beti, etxean esan egon, bapez. Esteak eta pentseote beti bere gainean, beti Ales hau hortik ez, hortik bai, Ales kontuz. Etxean bere lehenengo mendi espedizioak nola bizi ziren? Nora arte gure dau joan, edo noiz arte, edo nondik, edo zergaitik, bebai batzutan zergaitik. Zu saiatu izan zara ahalik eta zailen egiten, ez? Nangapara bat adibidez. Bai. Mendi hiltzailea. Bai. Eta zuk, lehenengo aldiz egin zenuen, neguko lehenengo igoera. Bai, ordurako ja espezio desente eta jarretutin nitun neguko saiakerak eta zen hau, ostra, nik nire nahi dut deskubritu zelan izango da bekanpaleku bat neguan, nahi dut deskubritu zelan dan aproximazioa neguen, nahi dut deskubritu zelan dan mendien neguen, edertasun hori, nire ustez mendiek deko edertasun gehiago neguen. Horrela zea hasi ginen, eta lehenengo etorri ziren 2011an Gazembrun bata, 2012an Gazembrun bata, 2013 Alailapik, eta orduztik, urte, darogu neguko espedizionetan murgilduta. Zaiatu da sortzikoak, 8 saiakera izan direz, eta bakarrik tontorrenan gapar batean. Ordu negue gatza da. Eta bitu Gazembrun batean, 6 izan ginela eta 6tik 3 bueltatu ginela bizirik. Eske, ez da txantza, negu ez da txantza. Gogoratzen duzu zuen amak eta zure aiztek bereziki txarto pasai izan ote duten? Bai. Nire ama beti kandelak azpinite, eta oso urduri beti, lobarik. Nire ama pasau zen benetan oso txarto. Eta oin pasetan da txarto be. Izingo da hori betirako, berak esaten dago, esto es para siempre, osea, hasta que el día que me muera. Eta ni pentsetan dut hori egie da. Beti danok kanpoan esateko agur, ez dakiz zer, eta ni beti dekot
Hemen buruen be, como el golpetazo de la puerta ez dakizu, jabadoa. Eta danok aurantza, negarrez daki zer, nos bueltatuka dan, baina, bueno, hori normala da. Eta Zabaletak eta Uriartek nola uste duzu, haiek ireki zuten bide horrek, nola uste duzu, markatu zaituztela, zu? Niri hola markau edo gertukoago gelditutan jataz, Alberto, Félix, Iñaki Etxoa de Olza, Edur Nebera, Juanito Jarzabal, gertuagokoak, nola baita esateko, Bitu, Felipe Uriarte gelditu zen Angel Rosenekin, Everesteko tontorrean oso gertu tontorretik 8.000 metrotara usteot, 34 non gelditzen da hori, da gero, Martin Zabaleta, 80, barregoi urte beti dire orduztik ona, Orduen, oso unkigarriak direz, beraien irudiak ikustea, Martin eta gainontzekoak, ze beti hitz egiten da Martinetaz, baina hor lantalde handi bat egon zen, eta non zoritzarrez batzuk ja esendu dira, eta bueltako irudi horiek oso unkigarriak direz, hori da desberdina, hori ez da itxuliko gure bizitzatara, Edurne, nor da Alex Txikon? Personai bat. Alex Txikon, lehenengo lagun bat. Oso laguna, elkarrekin, gauza asko bizitu ditugunak, ezta? Eta azkenean, Alex Txikon bezalako persona batekin edo zure lagunekin bizitu dituzun gauzak Himalaian hain handiak dira eta han potenteak, zuretzako lagun hori zeo zer gehiagotan bihurtzen da.